Etorri honetzago. Gixau. Vale, hor. Sexualitatearekin lotutako zein tabu desagerreraziko zenuke? Gure aluak begiratzea eta arakatzea. Nor da zure lanean aipatzen duzun Pilar? Pilar, emakume guztiak gara. Bata bestearen zutabe. Nork erosi du azkeneko aloa? Basauriko udalak, berdintasun sailak. Bibragailuen aldeko aldarrikapena egiten duzu, zergaitik? Bueno, bibragailuak direlako tresnarik garrantzitsuena gure osasunerako. Gure muskuluak relajatzen dituzte, zoru pelbikoan erabiltzen baditugu lubrikazioa ere hobetzen da, eta gainera plazerra ematen digute zer gehiago nahi dugu. Ibuprofeno gitxiago eta bibragailu gehiago. Zer da senyora bat izatea? Bueno, senyora bat izatea da kategoria, senyora kategoria lortzea behingoz. Osea, ez dakit. Erregina ala emperatriz bat baino gehiago. Ikastaroren batean gertatu zaizun anekdotarik gogoratzen duzu? Pilo bat ezagutzen ditut, baina gehien gogoratzen dudana da 75 urteko emakume bat alargun geratu zena eta bere alabak behartu zuela nire ikastaro batera etortzen. Eta hortik aurrera emakumea masturbatzen hasi zen eta esan zidan bere bizitzako unerik onena eman niola. Ni horrekin geratuko naiz betiko. Rosa Mari, nire bihotzean betiko.